Hasiera batean ez genuen ez da begiratzen, hemen ni eskalatzen hasi nintzenean ez zegoen biderik. Eta bideak orokorrean motzagoak ziren, sokak ere motzagoak ziren, ez dakit, luzeenak 25 metro izaten zituzten. Eta hemen azpian zeuden bordilloetan, lehen erakutsi dizuet, hortzak estuturik bidea. 14 urtekin nire amak ekartzen zean arratsaldetan udaran, eta burilabero batekin, mailuarekin, espitekin ekipatu nuen bide hori. Eta hortikan, bilakaera horren barne, gora begira hasi ginen, eta lehen ikusi dugun kale borroka bidea, hori 1986koa da, urte batzuk badira. Eta hortik aurrera pixka zabaltzen joan ginen, bideak aldamentara begiratu eta bide berria begiratu, eta eskalatzaile bezala maila ez ere igotzen joan ginen eta bide berria sortzen.